eskidetza lantzen dugunean psikomotrizidadean, puntu hauek eduki behar dira kontutan, hola. Bat, gorputzaren irudia eta gorputzaren sentsazioa, Daleku bat, nun gorputza mugitzen dugu, sentitzen dugu, Eta hemen garrantzi asko ematen zaio gure gizarteren gorputzaren itxurari, Orduan, importantzia da bizitzea eta erakustea gorputzaren funtzionamenduari eta plazerrari ematen darra, Mugimendua, esaten gure lehenago ere tono bajoak, tono altuak, Eta ni naiz zen bezala eta gustatzen naiz zen bezala, Leheno esaten zuen eska hori la de libre, que es una maravilla, esan zean, ben esan zean, hitz egiten horla, eta esan zean, a ber, guaz egitea lema bat, eta esan zean, yo soy como soy, me gusta como soy, Pizka bat hori da, Nire gorputza izatea, ni naizenaren iturri. Gorputza, zaindu behar da gorputza? Bai, importantea da, konturatzea, noren ardura da gorputzaren zaintza. Norberarena eta aurrarena ere bai, eta oso importante konturatzea bere ardura dela. Bera jaten duena hori dela. Baina gorputzari ematea garrantzia, ba, gu garelako barnean daukagun hori. Eta ez itxurarian beste, baizikan eta funtzioari. Zertako nahi du itxu batek begi polit batzuk. Eta gero ere bai, pues onarpenean, badira zailtasun batzuk ere bai, gorputzari igual egon daitezke gabezi batzuk, eta ze importante da, horren onarpena, eta zailtasun batek beti irekitzen dizkizu beste almen batzuk. Ni balima daukat zailtasuna belarri batean, ba, segurazki nire usaimena gehiago garatu dut. Edo ukimena gehiago garatu dut. Orduan importantea hori onartzea eta irudia eta psikomotrizidadean gorputza dago presente denbora guztian. Zen gorputzak itzen du hitz egin.